Gorostiarriaren 12. txapelketa jokatu da Adunako pilotalekuan. Urtero bezala, punta-puntako harri jasotzaileak aritu dira lehian. Txapelketan egin beharreko lana, 5 harri ezberdin, 2 alditan, ahalik eta denbora gutxienean jasotzea izan da. Bertan parteatzen 8 izen eman da zeuden, baina azkenean 7 izan du ditugu. Aimar Irigoyen, Jokin Eizmendi, Iban Ugartemendia, Guzta, Izeta Laugarrena, Aimar Galarraga eta Xavier Peñagarikano. Esan nahi dizut baina, enaiz atrebitzen. Aurten ere, iaz bezala, Aimar Irigoyenek jantzi du txapela. Minutu bat eta 58 segundu behar izan ditu 5 harriei bina jasoaldi egiteko. Bigarren Jokin Eizmendi geratu da. 3 minututan amaitu ditu lanak. Eta 3. postua Aimar Galarraga lortu du. 3 minutu eta 52 segundutan egin ditu jasoaldiak. Espero ginen igual Jokin Eizmendekin pixka bat iztugu ibiltzea, baina alde handia dola ikusten da, eta baina alare esan behar da, beste 5 partaide bastante denbora tarte gutxin eta sailkatu izan diala eta oso politia ondu dela txapelketa. Txapelketa orokorrian ondo, ez? Nik uste denboak nahiko justu jundiala alkarren atzetik, eta gero nik lan politia denet ondo sentitu naiz eta oso guztua. Aurrena 175 zilindro zaharra gaina hasi naiz, gero 173koa, gero 155 retangularra ibili dut, gero 150ko zilindro zaharra eta azkenik 140 kiloko arribaldar bat, ez? Egia esan komodo sentitu naiz, ez? Enun uste hortaineko lan honik, baina egia esan komodo sentitu naiz eta ondo.